Real Unionek Bilbao Athletic hartuko du, bigarren B mailari dagokion, lehenengo faseko azken jardunaldia dau, zirt edo zart egiteko neurketa. Hiru talde sailkatuko dira, gero bigarren mailara bidea egiten hasteko. Bigarren ligaxkala jokatuko da, gero hortik hiru playoffetara sailkatuko dira. Dagoeneko bi talde sailkatuta daude, hiru horien artean, Sanse eta Amorebieta, eta hirugarren taldea gaurko norgehiagoka honetatik aterako da. Zelairatzen Real Union, hautagaietako bat, horretarako gaur irabazi beharra dauka derrigorrez, eta bestalde Bilbao Athletic talde zuri-gorriak puntu bat nahikoa du aurreneko hiruren artean sailkatzeko esan bezala. Goi mailako neurketa partida handia Juan Larrañaga eguerdi bikaina ere futbolean aritzeko zoragarri dago. Bai, kasio, egueraldia zoragarria dago, egozer gauzetarako futbolean egiteko ere bai, zelaia ere buruztatu duten, ikusten de balaia askarri beliko dela, iruditzen zaite giroa bezera ez da hola berori, eguzki edarra dago, nik uste fresko dagoela gainera, eta proposa hortarako. Eta iruditzen zaite baita ere, bai batak eta bai beste asko daukatela jokoan hemen. Bi talde haundi, liga osoan, azkeneko partiduetan txakal, bai bat eta bai bestea, eta partidu honetan derrigor Real Unionek irabazi behar derrigorrez, hor goiko posto horietan egoteko eta beste fasea goikoekin jokatzeko. Protagonistak dagoeneko berdegunean hamaikakoak emango dizkizuegu. Etxeko taldean Aitor Zulaikak ondorengo 11 jokalariak aukeratu ditu, justa izango da atean, atzean Getxan Elosegi, Iban Perez, Eki eta Kijera, Euskari lanetan Beobide eta Kike Ribero, Egaletan Kapelete eta Madrazo arituko dira, Zubilanak egiten Fran Rivera, Jorge Galan puntako aurrelaria. Joseba Etxeberriaren jokalariak berriz aldaketak, atean hasteko. Julen Agirrezabala itzuliko da, atepera, Irben Ordez, atzean, Álvaro Núñez, Paredes, Luengo, eta Kortazarrek beteko du Imanol García Dalbenizen usunea, txartelgorria ikusi zuen. Joan zen igandean Imanolek, Sanseren aurka, gaur ez du jokatuko, Euskari lanetan, Iaga eta Prados, Egaletan, eta hortxe Bilbao Athleticen indargunea, Nico Williams eta Nico Serrano, barrutik Juan Artola, eta jokalarik aurreratuena Andoni Taskon izango da. Esan duzu asko dago jokoan, Sansek eta Amorebietak dagoeneko lortu dute helburua, eta hemendik aterako da hirugarren taldea. Baloia nahi duten bi talde, hortaz ikuskizun paregabea aparta espero dugu, Juana. Bai, nik uste partidon bat ikusteko aukera izango dugula. Gero ikusiko dugu batez ere urduritasun puntu horiek zenek hobeto neurtzen duen hori, ez? Normalean talde gazte batek urduritasun hori gehiago nabarituko zaio, pentsatzen dut gehiago nabarituko zaiola, esperientzian duen talde batek hori errazago aurreratzen delako, gertatzen dena joko aldetik eta batez ere abiadura aldetik fizikoki ere, talde gaztea indartsuago da. Mentalki nik uste Real Union indartsuago izango dela, esperientzia asko daukalako bere amaikako honetan. Irundarrek dute baloia, eskuinean Mario Kapelete. Erasoan da, talde txuri-beltza, Getxan Elosegi. Kapelete, Elosegi, Hernani arragatzera, Iban Perezek jasoko du baloia, eta bere ezkerrean Eki Senar. Atzera atezainari eman dio baloia, txusta. Iban Perez berriro ere, zabal eginda Irundarrak, pasea barrutik. Beñat Pradosek eraman du, Nafarrak bizitu nahi du jokoa. Eta azkenean baloia etxekoentzat izango da alboko sakea Real Unionen alde. Joseba Etxeberria, beste aldean Aitor Zulaika aukietan ere Kilio Ardantzan izango dira. Honan haze jardunaldia joan zen igandekoa, lehenengo Lezaman bizi genuena, markagailua irauli zuen Sansek, 30. minutuan izandako jokaldi erabakigarria izan zen azkenerako, eta gero arratsaldean Real Unionek Portugaletek galdu eta gero Racingek ez zion Arenas irabazi, eta horrek aukera eman dizkio talde irundarrari aurreneko hiruretan sartzeko. Racing geratu da kanpoan azkenean. Bai, azkenean Racing, ez? Hemen irabazi zen partiduan ikusi genuen sendotasun handia daukala, ematen zuen gainera
etxean jokatzen partidu horretan berea izango zela partidu hori, eta 3 punta bereak izango zela, baina akatsa handi bat, askotan pentsatzen da, ez lehenago jokatu, berandago jokatu, nahi izaten da bizka bat taldeak presio hori alde batera utzi, baina presio handia zegoen, ez, eta nik uste dut ez zuela, seguru ez zuela batek eta ez besteak ondo kudeatu hori dena, ez, eta Razinek akatsa handi bat egin zuen, hemen irabazi eta gero bidean ipini zitzaion, da bere esku ipini zitzaion hor hiru lehenengo horietan sartzea, eta akatsa handi bat, eta akatsa hori ondo etorri zaie bai Real Unionani eta bai Athletiki. Ikusmina hemen estadion galen, Gobelan ere bai, han Arenas eta Portugalete ari dira, 12etan hasita, haien helburua bestelakoa da, Arenasek puntu bat nahikoa du, sailkapenaren ertain horretan amaitzeko, gero hortik, datorren denboraldian eratuko den liga berirako sailkapena lortu alizateko, eta Portugaletek irabazi beharra dauka, bestela 3. mailara ez jaisteko borrokan arituko dira Asier Santanaren jokalaria. Hortxe, Real Union eraso bidean, bagoia luze gora, Oierluengo kukitu, ez du elkar ondo ulertu bere atezainarekin, kornerra aukera izango du talde txuri-beltzak min egiteko. Bizi hasi da norgehiagoka. Bai, Real Union ondo sartu da partiduan, lehen komentatzen eginana da, bizka bat, ez hortik jota, esperientziale hortatik, presarik gabe, badaki gaur irabazin behar duela, baina irabazteko ondo jokatu behar da, eta gauzak ondo egin behar dira, ez, presak azkenean dira lagun honak izaten bidai horretan, ez, eta iruditzen zaite hori dela hortikan heldu diola, ez, Real Unioni jokatu dira lehenengo 4 minutu hauek, Athletic gutxi ikusi dugu, arazo gehiagokin, baloia irteera horretan, urduriago ere bai, bueno, normala da, gaztetasun honek ematen duen urduritasun hori, asko jokatzen dute beraiek ere. Erne, joko irteera horretan, ondo estutu Fran Riberak, arazoak izan ditu. Oierluengo kapitaina, Geixan Elosegi, atzean Txusta, aurrera atezainak, Kike Riberok lehen ukituan, Gorka Kijerari eman dio baloia, Hernaniarrak, egaletik, jarraipena eman nahi izan dio jokoari, baloia kanpora eta arrastotik aterako dute zuri-gorriek. Azken 3 partidetan ez du golik egin, talde txuri-beltzak hori ere azpimarratzekoa, Bilbao Athleticek azken 3 partidetatik 2 galduak ditu. Eraso bidean Joseba Etxeberriaren taldea. Bagoia gora Beñat Pradosek bidali du. Artolak eraman nahi, azkenean Taskonek ukitu, eta gero Kike Ribero. Egin du Kortazarrek, Erne, eskuinetik aurrera ziztu bizian Mario Kapelete, are barruan sartu da. Bai. Ies egin dio baloiak, jokalari ezkerrari, eskuine galdean ari den jokalari ezkertiari. Baina erasoan, presentzia gehiago du etxeko talde. Bai, nik uste dut garbi erakusten duela, ez, lehen komentatzen egin urduritasun puntu hori Athletic gehiago dauka, baina ere Kortazarrek baloia errez batean utza handi bat egiten du, ez. Ez da oizko olako utzak egitea, ez, gaina atzeukan presiorik inguruan, berarentzazek baloia, eta ez du asmatu baloia jotzen, ez, eta horrek garbi erakusten du. Nola dagoen Athletic, eta ze behar daukan, partidu aurrera joan bezala, eta lehenengo jokaldi bat lotzen balima dute, jokaldi hon balotze balima dute, horrek emango dio bizka balasetasun puntu hori, ez, baina momentu Real Union hobeto dago. Iban Perez, Beobide, Eki, ondo atera du baloia, Nafarrak. Kike Riberok zelai erdian gainditu du, kanpo aldetik, Kijeraren laguntza, Kike Ribero Kantabriarra, pasea barrura, Fran Riberarekin bat egin du, baloiari utzi dio, Andaluziarrak, Fran Ribera, kanpotik Kijera pase ona, Fran Ribera, atzera egin nahi zuen pasea, ezkerrak hor, zuri horrientzat, biarra gurutzatu den, baloia ukitu eta beste korner bat izango dute alde txuri-beltzek. Hortxe presari gabe, Mario Kapelete eta Kike Riberok besoa jaso ditu. Zerbait berezi egin dute. Bai, itxuran. Motxean jokatuko dela iruditzen zait. Horretarako prest Kapelete. Atrás. Kijera. Erdiak eta
Kortazarrek ukitu eta kornerra beste aldetik. Lanak ditu batzean, Bilbao Athleticek. Estutzen ari zaio Real Union. Kapeletek orain beste aldera jodu, eta berarekin batera Kike Rivero. Zabaldu eginda Kantabriarra, baina orain zuzen aterako du. Hegaleko jokalariak, behetik. Atera dute Zuri-gorriek. Nico Williams. Lehenago iritsi da. Gorka Kijera, beste galean. Hernaniarra, baloia gora, Txustak. Kontrola zelai erdian, jokoari irizpidea ipinita, Kike Riverok, jokalari bikaina da, denboraldi aparta egiten ari da. Hortxe, Agusa Jarillo jokoari, Jon Madrazo, jokoari norabidea aldatu, Kike Rivero, kontrola Geixan Elosegik, indarzu sartu da Iban Perez eta bagoia Kortazarrek, berreskuratu Bilbao Athleticentza, baina berriro ere, Pagalegin du Rutarrak, Fran Rivera eta partidako aurreneko aukera argia, Jorge Galanek izan du. Eskuinegal horretatik ari da min egiten, Real Union. Bai, berriro sartzen da, berriro Kortazarek erabaki txar bat hartzen du, eta hortikan Kapeleten presio horrek baloion bat ipintzen du, gertatzen dena gero, baloi horretan, erremate egiterako orduan, ez da Galan bera izan den, baina erremate egin beharren bestaldera atera zei baloia, ez da bera izan den atzelariak atera du, baina berriro ere baloi on bat, presioak baloi on bat eman dio, eta berriro esango dugu, Atleti larri baino gehiago bere akatsak egiten ari da, ez? Baloi errezetan, eta horrek abantaila asko ematen dio Real Union ondo kokatuta, lan ona egiten defensako lanean, orain arte Athletic ez dugu ikusi erasoan inoiz, eta horrek asko esan nahi du, ez? Horrek esan nahi du, esperientzia nagusi momentu honetan zelaian. Iban Perezek du baloia. Txusta. Usurbildarrak baloia egalera. Eta falta dirazi dio Taskoni, partidako epaileak. Jokoa eten egin du. Ez dakit ze falta dirazi honi, larri Txusta bera ibili dela. Bai. Kontrol bat egin du, oso berandu baloia ateratzerako orduan, eta... Hortxe da Usurbildarra, Jon Irazuzta barena. Erdiko atzelariak area txikian ipinita, luze jokatzea erabaki du Txustak. Erne, Jon Madrazo, horrikaldian Álvaro Núñezekin, Ortuilakoak eraman du baloia. Hortxe, Kijeran laguntza barrutik. Gorka Kijera gainean du Nico Williams, erdiratzea lortu du Hernaniarrak. Eta orain falta Agirre Zabalari egindako adierazi du epaileak. Errenteriarra atera itzuli da azken jardunaldietan min hartuta izan eta gero. Zeko olako jokaldietan, epaileak askuetan dauka baloia, berak hartu du baloia, abantaila maiozu, abantaila oin Real Union imaten aizia, ez falta bat bitatzen zutanak gelditzen da eskuetan daukenean baloia, utzi duzu, haber ze pasatzen den. Atera du Agirre Zabalak. Beobide berritan, nagusi hor, buruz. Erne Taskon. Doni Taskon. Erdiraketa. Baloia areatik atera du Iban Perezek. Kike Rivero. Albotik aterako dute Zuri-gorriek. Erasoan Joseba Etxeberriaren taldea. Taskon. Álvaro Núñez. Pasea barrutik. Andoni Taskon. Rabonaz egin du erdiraketa. Buruz aldaratzea Iban Perezek. Zelai erdian. Zuri-gorri eraman nahi dute baloia. Kortazar. Oier Luengo. Arrisko hartu du hor Jorge Galan. Baloia eramateko zorian. Eskuinean Núñez. Zelai erdian gainitu du. Sondikakoa. Zabalean Nico Williams. Barrurako mugimendua egin du. Diaga. Jokoa ezkerrera. Nico Serrano. Geixan Elosegi. Bizkor. Hernaniarrak baloia kanpora bidali du. Arrastotik aterako dute Zuri-gorriek. Eta hortxe ikusi. Taskonen detalle hori. Rabonaz egin du. Erdiraketa. Honek ezkerraz erabiltzeko apoio bateako ez. Baloia aurrera. Luengo, Kortazar. Motzean,
Prados, beste aldean Álvaro Núñez. Barrura bideratu du jokoa, kondikakoak. Zin asmatu jokoarekin. Zin asmatu. Geixanek eraman. Bera horretik Kapelete, baloia itzuli nahi izan dio Geixan Elosegiri. Ondo atera da, bantaiaren egean manepaileak, Beñat Prados, motzean Diaga, zabalean berriz, Nico Williams. Berdiraketa, arriskutsua da. Beobidek atera du baloia areatik, Jorge Galan. Gainatzen Prados, falta eskatzen ari dira zuri-gorriak, jokoa jarraitzen utzi du epaileak, Bosestin aldean, Kapelete, hortxe azaldu da, ziztu bizian Nico Serrano, eta baloia zuri-gorrientzat izango da. Poliki ematen du atletik pausotxo bat aurrera egiten ari dela, ez? Oinea baloi gutxia hogatzen ari da, ja areara iristen ari da, lehenengo erdiraketara atera du, eta oain amendikan aurrea iruditzen zait, ez da izango nagusituko denik jokoan atleti, baina bai pausotxo bat emango duela aurrera, ez da horre hon behar du, alegindu edo Real Unionek hori ondo pasatzen, ez? Hor ondo gote sendo orain arte bezala. Beobidek baloia eraman nahi du, eta etxekoen aldeko falta, adierazi du epaileak. Ez da nerreza asmatzea hor zen egin duen falta osenek ez, kostatu zai, hortik ateratzea. Lehia sutsua izaten ari da. Aukietan ere, Irioak dantzan. Txusta. Orain luze jokatu du. Baloia aurrera, hor arazorik gabe, buruz ukitu du. Oier luengo, gero Nico Serrano, baloia txuri beltzen gana. Iban Perezen hanketan da. Erdi aldean, Iker Rivero. Baloia egalera, Urarrez jetxi du. Gorka Kijerak zabalean, Madrazo. Orain jokoa bizitu nahi du, barruraino Zorroz, Sakon, arean sartu da, jaurtiketa eta gutxigatik kanpora. Pegalean, Diagonalean sekulako egonezina sortu die Bilbao Atletikeko jokalariei, arrisku bizia, bazirudien indar gutxi eman ziola edo eman ziola jaurtiketari, baina pozoitu egin da. Eta gutxigatik kanpora, erasoan Zorrotzago. Bikaina, Jon Madrazo. Eta gainera horre inguruietara iristen denean, bi egaletatik esango genuke, Kapelete iritsi da, oain Madrazokean ikusi du baloia hartu duenean izkin egiteko aukera izan du, jaurtiketa egiteko ere bai, nik ez duen uste jaurtiketa inarreskutsua zenik, baina gero nik uste dut Julen pixka bat beranduza ojondela, ez, berak ez zuen uste horrela etorriko zenik baloia, ez, baina bueno, Real Unionek garbi erakutsi du, ez, baloia atzean egon arren, eta taldea ondo egon beharrean, ondo ipinita egon beharrean, da Atleti ondo dagoenean ere, min egiteko aukera daukala, ez, baloi luzeekin, etxusta ipintzen duen baloiak, bi aldaratze horiek eta Real Unionena dira. Kijerak jokoa, eskuin aldera, Hortazarrek ukitu du buruz, iritsi da Nico Serrano. Gorputza aurretik ipini du Beobidek, gero gauza bera egin du Hortazarrek baloia Bilbao Atletikentzat berreskuratzeko. Beñat Prados. Falta, Bilbao Atletiken alde. Falta txikiak, Baina arteko falta txikiak. Eraso bidean zuri-gorriak, eskuinean Álvaro Núñez. Pasea barrutik, Taskon. Bide erakutsi nahi zion Nico Williamsek, baina bide hori itxita zuen. Kijerak berriro ere erdialdea bideratu dute jokoa Joseba Etxeberriaren mutilek. Pasea barrutik, ondo moztu du Eki. Fran Rivera, Eki. Eta Txusta. Taskon estultzera joan da, baina azkenean joko hortik atera du luze. Jon Irazustabarrenak erdialdean Fran Rivera gubitu. Arin jokatzen ari dira irundarrak. Beobidek Iker Rivero eta orain kanpotik Gorka Tijera. Gainean du Nico Williams. Ondo defensa lanean Williams. Baloia eraman dute zuri-gorriek eta gainera falta alde. Hortxe Kijera eta Williamsen lehia polita.
banderinean jodu baloiak, eta ondoren falta Hernaniarrak egin dio Williamsi. Minutu hona Real Unionenak, Baloiarekin da erosoa, baloia naiz eta luze atera txustak leku honetara ateratzen du, aldaratza berea dira, horrek gainera zelai erdian, Riberak eta Biobidek lehenengo ikutan jokatzen dute baloiak, eta hor presioa iristerakoan ja berandu da, eta ondo sartuta partiduan, da gero Real Union ondo ipinita, Atletiri asko kostatzen zaio baloia hartu eta zelai erdi ondo pasatzea, barruti jokatzeko horretan, eta iruditzen zait hor sufritzen ari dela. Baina, minutuak aurra joteaten bezala, arlo fisikoan bizka jaisten danean Real Union hor igual errezago izango da Atletikentzako baloi horiek ateratzea, baina momentuz asko kostatzen ari zaio. Kanpotik Nico Serrano, barrura jodu, baloia kendu dio Fran Rivera. Kapelete egalean. Atzean Iban Perez, Gasteiztarrak ekiri eman dio baloia. Zabalean Gorka Kijera da, zabalduta dago, talde txuri beltza orain, pausoz kontrarrapatu Kike Rivero, Erne, Álvaro Núñez, eraso eskuin aldean Nico Williams, arean sartu da, Madrazok atera du baloia, hor ez dago taldekiderik, baloia Oier Luengok berreskuratuko du. Azkenean baloi horiekin egiten duzuna da, arnasa pixka bat eman taldeari, pixka bat atera bere lekutikan, lerroak aurreratu, dana bat eginda jokatu, Badaki pixka bat zatitze balima da, bere lerroak zatitze balima dira, hor Atletikek bere abiadurarekin min asko egin dezakela. Pasea barrutik, baloia Taskonen gana zijoan, irriste egin du. Eta orain, Beobideren hanketan da. Eki. Kijera, babes bila atezainaren gana jodu, txusta, baloia gora. Zera erdian nagusi, Beñat Prados, gero atzetik, Eki Senar etorri da, erdialdean Galan eta Pradosen arteko lehia Jusu. Diaga kukitu, Álvaro Núñez, Prados, ez da taldekideriko errabantalla osoa, txuri beltzek dute, errespetu handia dago, Galen. Galtzeko bidu erraundia. Bai. Hortxe, Aitor Zulaika. Eki kageteran hori baloia atzetik. Egalean Kijera. Horroko zukitu du, baliabide bikaina erakutsi. Iker Riberok, Fran Rivera. Eskuinean Kapelete. Pasearea barrura. Lurrera Jorge Alan. Markatzailea gain-gainean zuen. Erasoan gauzak argi ditu, Real Union. Bai, eta ondo ateratzen da. Eta gero Rivero noinetatik pasatze balima da, hortikan aurrera beti danak gauza honak ikusten ditugu, Jokaldien hasiera horretan ere, ikutu bat eman di baloiari bakarri, baina nolako izan da berea, Eta baina ere, beti neurrian, beti gauzak ondo egiten, horrek asko esan nahi du, eta Real Unionek asko bizi da hortikan, Gorka Kijera, erdirak eta ona, hortxe arazoak atzealdean, eta Jokoz kanpoa dirazi du, baina arriskutsua oso erdirak eta arazoak berriro Bilbao Atletikek atzealdean. Erdirak eta ondo zegoen, Ez dakit horre. Jokoz kanpo bitartzen du, ez dakit hasierak hori erdirak eta egiten danean ikusi beharko genuke baina berriro ere ondo jokatuta, egalera ondo iritsita erdirak eta ona da, Gorka Kijeraena, hor badakite arazoak izango dituztera zentralak Alanekin. Ez handiago txikio delako, ez esperientziatik batez ere, berak gorputza oso ondo sartzen duelako, eta leku honak hartzen dituelako, eta garbi dagoena da, 21 minutu hauetan oso deseroso ikusten dugula Atletik, Ezin baloia jokatuta, Prados ez dugu ikusi baloia geldituta jokatzen, Nico Serrano ez dugu ikusi ere egin, Nico Williams ere bi erdirak eta ikusi ditu, baina bestela bere daukan joko hori ez dugu ikusi. Iruditzen zait, joko aldetikan ere Real Unionek ondo lotuta daukala, Atletiken joko hori. Diaga, Núñez, atzean Luengo. Bere ezkerrean Kortazar. Pasea barrutik, Taskon. Diaga. Egalera baloia, Nico Williams. Bizkorribilea Gorka Kijera eta Williamsi falta dira dio epailea. Evidentzia. Utzuen asko behar.
Basekien baloi hori espazuen hartzen nora arazo handia sortuko zizkiola, eta besoa ipini momentuan Gorkak lurrera erabakitu, lurrera jute erabakitu. Ezin egon aurkietan, atera du falta, Ekik, gero buruz ukitu du baloia. Jon Madrazok, ezin taldekidarekin bat egin eta zuri-gorriek bereskuratu dute. Prados, Núñez, Beñat Prados, atzean da, Oier Luengo kapitaina. Zornotzarrak, motzean, baloia Prados eman dio, erdi alderaino jetxi da. Taskon, gora, eta erdialdean falta. Faltarekin batera, partidako aurreneko txartela. Fran Riberari erakutsi dio, epaileak. Horra arrisko handi hartu du. Arrisko handi hartu du hanka sartzerakoa, egia da baloia dagoela tartea, baina iruditzen zaite falta hori pitatze bali badu. Lehenengo ondo utzi du, ez? Abantaila ustea zijoan, ikusi aberre baloia zenek hartzen zuen, da Kexanek nola hartu duen. Hor bera dijoa eta hori zuzenean ikusten duzunean txarteleko jokaldia da. Txarteleko. Beñat Prados berak, ipiniko du baloia jokoan. Eki, alboko sakea. Baloi horiek arrasa dira defenditzeko. Nik zerbait gehiago jokatu beharko luke Atletikak, zerbait gehiago ikutu baloia, gertatzen dena da, beharrik ez dauka partida irabazteko, hori ere kontuan hartu behar da, ez? Atletik ez dauka behar hori, ez, partida irabazteko. Beharra daukana da Real Union, ez? Da Real Unionek bere joko ez du asko aldatuko, hortik joko du, ez? Oina idan joko horreki hortik joko du. Eta Atletikek ez zait iruditzen, Atletik zai ongo da, Real Union pixka gora etorri, baloire galdu eta kontrarasoko, Niko Williamsen, Niko Serranorekin kontrarasoa sortzeko aukera balimo dute, orduan min egiteko, ez? Baina bestela, bueno, partidua badikoa, minutuak aurra dijoazte, eta Real Unionek ere, bai zelai erdian da baloi honak ateratzen ditu, baina gol aukera askorik ez du sortu, ez? Bikain, Kike Rivero, Beobide, Gexan. Kanpotik Kapeleteren laguntza du, Mario Kapelete. Gainean ditu bi jokalari, baloia kanpora, Gexan. Erdiraketa, jaurtiketan antzekoa pozontzua izan da. Ez du Julen Agirre Zabala, baina besua atera du, gero baloiak langan ukitu. Arrisku bizia, zuri-gorrien atean. Orain, erdiraketa okerra, Jon Madrazok bere buruarekin haserre Ortuilakoa, eta baloia zuri-gorriek bereskuratu dute. Zerbait aldatzeko, ez? Josebak ez du ondo ikusten, taldea ez du ikusten. Segetik eta egiten duen. Bai, bikaina, Julen Agirre Zabala. Horra aurrera pauso bat eman du, erdiraketa horren bila joateko. Eta eskerrakin nola egin duen. Oldar Koroso, Kapelete, falta, adierazi dio epaileak. Gerrina handiko partida, 25 minutu, golik ez, baina emozioa bor hemen estadion galean. Ez dute atsedenik, Joseba Etxeberriak eta Aitor Zulaikak aginduak eman eta eman. Bata zein bestea. Luze, Agirre Zabalak baloia aurrera, Tijera, Williamsek eramango du. Lurrera, falta eskatzen nahi zaila epaileari, baina erasoan atera da ezkerretik Jon Madrazo. Kanpotik, Tijeraren laguntza du. Borkak jaso du baloia, pasea barrura. Ez dio ulertu. Bai. Ez dio ulertu Madrazo. Eta azkenean, baloiak Agirre Zabalaren eskuetan amaitu. Azarre hor Madrazo ez duelako ulertu Tijerak egitea nahi zuena. Berarekin jokatu berriro, danak erdiraketan zai gelditzen dira, eta berak ustegabean harrapatzen nahi zuen atzeko lerro hori, eta ez dio ulertu. Artolak egindako falta adierazi du epaileak. Juan Artola albiste izan da aste honetan, kontratua berritu du, 2025 urtera arte. Beti azpimarratzen dugun jokalaria, eta hortaz kontratu luzea eginda
bideo paro egiteko aukera du Getxoko jokalariak. Berriro ere falta. Beobideri egindakoa hor atzealdean mindu Azpeitiarrak. Juan Artolarekin izketan orain epailea. Atera du falta Iban Perezek. Gasteiztarrak aurrera. Abantaila osoa izango du Julen Agirrezabalak. Eta Real Unionek lekua atzean hartuko du. Luengo. Paredes eman dio baloia. Pasea barrura. Iban Perez. Iker Rivero. Lurrera Madrazo eta falta. Madrazori adirazi dio falta. Atera du azkar Álvaro Núñezek. Beñat Prados. Laguntza behar du Nafarrak. Paredesek Álvaro Núñezek bat egin du. Pase atzera. Beñat Prados berriro ere Euskarria. Eraso ezkeraldean Kortazar kontrola bularrez egin du. Ondo eraman ondarrutarrak. Niko Serrano barrutik. Iban Perezek ukitu. Diaga. Hortik eta gina izuen erdilariak. Fran Rivera. Jorge Galán. Baloiari eutsi nahian. Falta egin dio. Paredesek eta txartel horia ikusi du erdiko atzelaria. Horretan dotorea da Jorge Galán. Baloi hartzen denean, bizkarra eman da. Oso zaila da baloia Nafarrari kentzea. Atzeko bi zentralak master badaukate gaur. Gaur aurre ateratze dute partidua, asko irabazita izango dute, ez? Galanek beti behartzen duelako, askotan ez dugu ikusten jokoan parte hartzen, baina bai beti deseroso zentralak, gaizki beti korputzarekin lan asko egiten duen jokalari bada. Eta gainera kontuz ibiltzeko, ez are inguru horretan harrapatzen duenean, gehienak barrura botatzen dut. Galan, galant eta galanta da. Iban Perez. Txusta. Ondo zegoen. Bai, indarzuegi. Alboko sakea Bilbao Atletikentzat. Nire berean jarraitzen du, ez? Bere joko hori da, bere jokotik etorri behar du golaukeraren bat, golaukera hori gauzatu eta horri. Eta justu ikusten duguna, Atleti bera da, ez? Nik usten dut baita ere presio handia daukate, gaur derrigorrez zerbait atera behar dute hemendikan, bestela sekulako akatsa izango litzake Atletikena alde hortatik, eta iruditzen zaite beraie presio handia daukatela, ez? Eta presio handi hori aurrera eramateko orduan, Gazteak handik eta zailago dute, ez? Askatu eta egongo dirala, ja ordu erdira pasada, baina Atletik ez da nagusi zelaian. Real Union da nagusi zelaian, ez? 30. minutua iritsi gara, golik ez. Hortxe leia sutsua Andoni Taskon epailarekin izketan. Talka egin dute Gexanek eta Taskon berak. Baloia txuri beltzentzat izango da. Gexan elosegi. Iban, Eki. Tijerak jasoko du baloia. Arrastoari itxasita, bidea itxi dio Williamsek. Alboko sakea etxekoen alde. Galan. Baloia erdi aldera. Niko Serranok eraman. Atzetik Beobide iritsi, gero Fran Riveraren laguntzarekin txuri-beltzek eraman dute baloia aurrera. Motzean Kapeletek atzera, Gexan. Erdian Iban Perez. Lasai txuri-beltzak. Erdi aldean aurrerago Beobide aurkitu du, atzean berriz Eki Senar. Tijera, pasea barrutik, lehen ukituan, kapitaina, Jorge Galán, eraso ezkeraldean, Madrazo. Buruz buruko jokaldi egiteko aukera, ondoko marratik gertu, erdirak eta itxia, oso seguru, orain arte bezala, tepean, Agirrezabala. Behin horrea iritsi ezke honik ustean dut gehiago dela, azkeneko lerro horretan iristen da, baina erdiraketan zai danak ate aurrean egoten dira. Nik uste kanpoan ipida, Galan zegoen kanpoan. Galanek azten du zelai erdian jokaldi ondon hori, ez? Baloi hon bat ipiniz Madrazori eta Madrazori lerroa puskatzen du, eta iristen da azkeneko baina hor Galan dator gero, area inguru horretan gelditzen da, marra inguru horretan, pixka bat baloi horren zai, ez? Eta
eta ez du ondo erdiraketa ondo leku honean ipini. Eta hor Atleti ondo babestuta, atrezaina ondik eta hobeto, goitik ondo atera ez da baloi hori hartuz. Baina kostatzen zaio, Atletik asko kostatzen ari zaio. Baloi jabetza pixka luzeago egitea, ez? Bere jokoa ere ez da hori, luzeago da beti oain bezala. Pase luzea, dotorea, bikaina, kontrola, eta Álvaro Núñezi erasoan egindako falta adierazi epaileak. Arrisku bizia zuen jokaldiak. Bai. Kontrol zoragarri egin du, sondikakoak. Oin ikusi duen joko gehiago da Atletiken joko hori, ez? Baloi luzeak ipini, abiadura aprobetxatu, hegalak oso azkarra ditulako, Núñezek eta Williamsek min asko egin dezakete hor baloi onak hartze bali dituzte. Niko Serrano bestaldetikan ere bai, baina oso gutxi ipini dituzte. Lehenengo baloia izan da, lehenengo baloi on bat izan da, hor goian ipini dutena. Eta gero Núñezen kontrola zoragarri izan da, Baloia txustak joko du. Iker Rivero zabaldu da ezkerrera, baina bere aurretik bidali du baloia, Madrazok ezin ukituta bai. Kanpoko adierazi du, Marazainaren aginduz epaileak. Orain Diarrak zuen baloia, hanketan, Luengori eman dio, Niko Serrano, lehen ukituan eraman nahi zuen aurrera, Artola, Beobide, Diagak eraman. kontuz. Hor, Eskuinean, Nico Williams, ziztu bizian, baloia ukitu du behan Gorka Kijerak, oso bizkor, ezker atzelaria. Nico Williamsen bizkortasuna ikusita, meritu handiko jokaldia, Gorka Kijerak. Ahi horre nik uste dut helduta izan duela momentu batean, baina ondo, bere lana ondo bete du, baina lehenengo jokaldia hor, erakitzu duen min asko indezaketela hortikan, ez? Hortxe du arriskua Bilbao Atletikek, hegaletan Nico Williams eta Serranorekin. Motzean atera du, txustak, ekik aurrera, Madrazo. Baloia Diarraren lanketara iritsi da, baina aurretik gertatutako falta, adierazi du epaileak, Prados eta Madrazoren arteko talka horretan. Bi jokalariak lurrean dira. Hortxe Beñat Prados. Gerin handiz. Jokatzen ari dira bi taldeak. Eta hartatu beharko dituzte jokalariak. Beñat Prados bereziki. Apurka. Bere honera dator Jon Madrazo. Prados berriz lurrean da etzan da. Eta hortxe, pensakor, Aitor Zulaika, etxekoen entrenatzailea. Zen dute Real Unionek ondo antolatuta dagoela batez ere zelaian, ez? Baloia galtzen duenean, zelaia ondo ipintzen dira, Bilderroak, goian Riberak egalanik laguntzen dio, eta batez ere presio gehiago egiten diote, Prados egiten diote gehiago, ez? Presio gehiago. Eta Luengok eta Paredes daukatenean baloia, gutxiago igual Pradosi pixka baloia mugitzerakoan hor arazo gehiago gotelako. Eta presioa benetan hasten dana da Luengokin da eta Paredesekin, ez? Hor benetan Galanek eta Fran Riberak oso indartzu joten diralako presio horietara, ez? Pixkanaka bere onera datoz, biak, Pradosek une batez, bere unea utzi beharko du. Horre, bihurritu indu pixka bat. Orkatila. Bai. Jokoan diren bi partidak utzean, Gobelan ere bai, Arenas eta Portugaleteren artean, emaitza horrek mesede egiten dio etxeko taldeari. Baloia jokoan berriro ere, ez da Ion Galen. Iban Perez, pasea barrutik, Gexan, kanpotik berriz, Kapelete. Barrura pasea, atzera gero, Williamsek atera du baloia hortik, aldaratzea, Beobieren hanketara, Kijera, hortiketa eta ondo, Agirre Zabala, hortiketa senoa du Gorka Kijerak, orain arte, denetarik probatu du, talde txuri beltzak. Denetik egin du, ez?
baina horre atezaina berriro ondo, seguru, baloia hartu egiten du. Eta lehen horre ikusti dugune barnekaldi hori ona izan da, pasearen ere ustetan ona izan da baita ere, gertatzen dena da batema falta zuela hor, ez danak sartuta zuen, da beti area inguru horretan beti batematek egon behar du, olako pase batzuen zai, ez? Falta zuri horrien alde. Niko Serrano baloiarekin, ez dute presarik zuri horriek. Lehen zatia azken txampan ez da golik. Emaitza hau Bilbao Athleticen mesederako da. Puntua nahikoa du aurreneko hiru artean sailkatzeko. Serrano eta Williams. Niko Serranok baloia area barruan ipini. Luengo, Beobide, Galan. Kontrola Kapeletek. Kanpotik Fran Riberaren laguntza du. Beste aldera eraman du baloia, Galan. Area barruan Jorge Galan. Aurkiketa eta ederki itxidio bidea Álvaro Núñezek. Berriro ere erraz eta argi oso argi. Argitasun handiz iritsi dira. Bai. Erremate posizio hietara. Zendet falta ez dutela bate ondo atera, hor nahaztu egin dira bizka bat, eta gero Real Unione baloia oso ondo atera du, oso askarra atera du, Galanek hasiera ona eman dio, baina bukaerak askarra eman dio, ez? Hor zerbait gehiago egiteko aukera bat zegoen, zergatik hor laguntzare bazetorren. Horne gaitxia, Iban Perezek ukitu du. Aukera ona, Bai, bikaina, aukera, paregabea. Onik atera da Bilbao Athletic. Hortxe Julen Agirrezabala, errenteriarra. Aurrera bidaliko du baloia. Artola berriro ere, lehia horretan, baina Fran Ribera nagusi, ero Iarrak ukitu, Williamsekin bategin. Álvaro Núñez, bueltardia manda, bidea zabaldu dio Williamsi, baina bizkor aritu da Eki, eta baloia txustaren gana heldu da. Zuzenean kanpora, albokosak izango da Bilbao Athleticen alde. Diaga. Núñez, berriro ere Diaga. Oier Luengo. Bere alboan. Paredes. Luze jokatuko du. Ezkerraldera Gexan. Luengo eta Agirrezabala. Fran Ribera gestutuko du atezaina. Julenek gora. Artola kukitu orain bai. Indarzu Iban Perez. Kapelete Beobide. Iago Bari. Altxatzeko esan dio epaileak. Bere leku hartuko du eta arrastotik baloia jokon ipiniko dute Joseba Etxeberriaren jogalariek. Aitor Zulaika. Partida murgildu eta buru belarri. Ribero. Madrazo eta Agirrezabal. Eta Atletiko jokalari gorena momentuz atezaina dela, Ondo ulertzen nahi delako dana, iruditzen zaite badaki ez dela momentu ona pasatzen ari bere aurran da hamarreko hori, eta berak ziurtasun hori ematea nahi diola, zaitasun puntu hori ematea nahi dio, eta egia da, ematen duela, konfiantza asko erakusten du berak. Eta pixka bat hortik jotzen da, ez? Minutak aurre joazte, egia da, lehen komentatu dugu, ez? Beharrik ez daukala Atletikek eta beharrik ez izate horretan, ez da igual, partidu hon bat ez da egiten ari, baina hor dago, ez? Atea utzean daukan bitartean, beti berarentzako alde da, ez? Baina zerbait gehiago egin beharko dula iruditzen zaitzea, Real Unionek ez dutuko du gondik eta gehiago biharren osatian, eta bueno, beste partidu bota bat egin beharko dula iruditzen zaitzea. Paredes, pegalean Álvaro Núñez. Pasea barrura, Taskon. Álvaro Núñez. Sarkon jokatu nahi izan du Zondikakoak. Eta baloia lurrera, epaileak ukitu.
Zuri-gorriek jarraituko dute erasoan, atzetik hasita. Luengo. Baloia gora oso gora. Bai, Hor eta inor. hor pixkat utzi egiten dute ez. Pradosen inguruan presioa baloia ateratzeko, ondo ez ateratzeko egiten dute, eta Luengo hori eta parezi pixka gehiago gusten diote, pixka bat atzerago etortzen dira, jakin da luzeago gehiago jokatuko dulako. Riverok jokoa egalera zabaldu nahi zuen, baina abia dantzen aurrera. Kapelete ezin izan dute batekin, eta Zuri-gorriek hasiko dute eraso atzetik. Serrano. Eskuinean, Núñez, barrutik, Diaga, baloia egalera. Nico Williams, kate motzean lotuta dauka Kijerak, orain Gorkak falta egin du. Atzetik etorri baita Taskon, baloia eraman nahi zuen bilbotarrak. Prados guztu, Prados hondikan ere. Bai, orkatilarena igual bultaman ezin da. Bai. Gusten dugu baloia alde batean dago, baina Prados hor zelai erdian, pixka bat demakurtuta, zea geldik. Oso jokalari garrantzitsua da, demoraldi aparta egiten ari da Nafarra, erdigunean. Eta falta Nico Williamsek aterako du. Amaitzear da lehen zatia estadion gabe, golik gabe. Williams, Iban Perezek, buruz, aurrera eta falta. Txartela. Faltarekin batera bai, txartela. Prados irakursi dio epaileak, falta Galani egin dio. Lehen zatiko azken minutuan sartuko gara. Jon Irazustabarrena, baloia jotzeko prest. Txustak aurrera. Pasatzen utzi du Luengok, atzezain batetik bestera. Agirrezabala. Bai, bizkat prestatuta bokate hori, ez? Galan bizka bat ekarri ditu zentralak ekartzen ditu, gero alde hortatik zuten Madrazo eta bestetik Kapelete sartzeko, Ofran Rivera bera baita ere. Kapeletek eraman du baloia. Zuri-gorriek berreskuratu, Luengo, Cortázar, Oier Luengo, Agirrezabala. Kijerak eraman. Eta Doiroi kanpora aterata. Ikusiko dugu, zertxo bai luzatuko duen lehen zatia epaileak, eten pare bat izan da. Bai, minututxo bat luzatuko. Bai, hortxe, oraintxe erakutsi dute bai, minutu bat. Horixe, geratzen zaio lehen zatiari Irunen. Emozio handiko partida, Juan, espero genuen. Bai, espero genuen baita ere Atleti pixka bat hobea ikustea, ez? Baina, berak iruditzei baita ere emaitzarekin jokatzen ari dela pixka bat, ez? Berak ez dauka beharrik, bera berdinketakin zelkatuta dago, eta alde hortatik nik uste horrekin jokatzen ari dela. Arriskuare bada, zati Real Union lehenengo zati, Real Unionek partidu on bat egiten ari delako, izan ditulako baloi honak Atletiken arean sartu diranak, eta baina emaitzak laguntzen dira Atletikiri, ez? Eta Real Union alegina egiten ari da, eta ezinean, baita ere gero kontuan hartu bigarrengo zatian, normalean, igual Atletikek bizitasun puntu hori gehiago izango duela, ez? Real Union pixka bat gehiago jetsiko dela, baina bueno, iruditzen zaite bakoitza bere partidua egiten ari dela, eta lehenengo zati honetan Real Union hobea ikusi dugula. Hau izango da lehen zatiko azken jokaldia. Williams. Baloia areara. Kijerak ukitu. Utzi egin Eta bai, kornerra ateratzen utziko dio, bai. Denetik egin du. Arbitra denetik egin du. Txistua, bere eskumotorretik kendu du, nik ustean depeitu dira arrojari, pitatuko dut eta utzi egin du, utzi egin du. Kornerra alde izango du. Minutua pasatuta dago. Gauza hauek, zugi minutua eman duzu, espalima zer gertatu, pitatu zauzuta. Nico Serrano eta Nico Williams. Besoa jaso du ezkerrak. Berak aterako du. Irikia, Madrazo. Eta orain bai. Amaitu da lehen zatia estadion galen. Partida erabakigarria jokatzen ari dira Real Union eta Bilbao Athletic. Oraingoz markagailua Zuri-gorrien
mesederako puntua nahikoa baitute, aurreko hiru artean sailkatzeko, eta gobelako partida ere, goli gabe da, hor puntuak Arenasi mesede egingo lioke, gu bigarren zatiarekin batera itzuliko gara Irundik.
dagokion azken jardunaldia lehen fasean, hortik aurrera, 3 bigarren mailara igotzeko aleginean arituko dira, 2 aste barru hasita, gero tartean beste hainbat talde eta 3. mailara eskeisteko beste multzo bat, eta hemen 2. mailara begira lehiatzen jarraitzeko txartel bat dago jokoan, Real Union eta Bilbao Athleticen arteko norgehiagoka ursean puntuak mesede egingo lioke zuri-gorriei Sanse eta Amorebietarekin bat egiteko. Aste honetan albisteak izan dira horreneko albiste nagusia bi talde horiek sailkatuta dauela, txuri-urdinak eta urdinak, eta txuri-urdinen artean albiste ere izan da, entrenatzailearen harira, Xabi Alonso, asterdian, Alemaniatik albiste bat iritsi zen, Borussia Mönchengladbachek fitxatu nahi omen zuela, baina Realak berehala erantzun zuen Xabi Alonsori kontratua luzatuta beste urtebeterako, aurreneko 3 artean saria lortu ondoren beste bat ere Xabirentzat eta kluba berarentzat ere bai, eta Alonso beraren hitzak entzungo ditu. Oso pozik erabakiarekin, oso pozik lotura hau luzatzea klubarekin, badakigu zenolako proiektu politia daukagun hemen Zubietan, prozesuaren parte izatea, laguntza jokalariei azkeneko pauso handio ere ematea preste egoteko lehenengo taldeak behar dituenean, izan da eta izango da baita gure erronka eta gure helburuak bai konpetizioari lotuta. Gauzak ondo dijoaz, baina oraindik ez da bukatu. Garbi dago, nahi genuena Segunda B Pro horretan gure plaza irabaztea eta hori lortu, baina oraindik helburuak dauzkagu eta horiekin badakigu taldearentzako motivazio handia izango dela eta horrela enfokatu nahi dugu. Joanan, Sansek lortu zuen helburua, Lezaman irabazita, eta aste barruko albiste hori aipatu du, baina klubak berehala erantzun zuen, eta Xabik beste urtebete jarraituko du Sanse entrenatzen. Nik uste danantzako ona dela hori, ez? Bai Realarentzako, bai Xabi berarentzako ere, iruditzen zaite bai dala poliki aurrera pausoak ematen entrenatzaile mundu horretan, eta gainera helburuak lortzen esango genuke, zergatik helburu bat lortu dute, horre goian sailkatzea, lehen horietan sailkatzea, eta hortik aurrera etorriko dira beste helburu batzu, zergatik gauza bat hori lortu dena, eta hondik ere potoloago lortu liteke, ez? Eta nik uste taldea ondo dagoela, hori erakutsi zuen Lezaman, eta iruditzen zaite merezita eta Reala irabazten ateratzen da, eta nik uste bera ere baina. Eta Sanserekin batera, Amorebieta ere zoriondu behar. Sekulako egin dute. Zornotzarrek, handia, 2. postuan, lehengoan jokatu gabe. Santanderren izan zen emaitzak mesede egin zion, eta balentria itzela da, Amorebieta, igoera bide horretan murgilduta izango da, Jon Larreak zuzentzen duen kluba, Asier Goiria zuzendaritza teknikoan, eta Inigo Belez de Mendizabalen eskutik lan aparta egiten ari da. Sekulako lana, eta demoraldean askotan egon geraan, eta beti ondo ikusten da, hemen ikusi jokatzen, ikusten dut estiloa beti berdina dela, ez dula asko aldatzen aurkari bat izan beste izan. Jokalariak bat egiten dute denak, iruditzen zait talde bezala oso talde indartua dela, eta horrek eraman du hor goian egotea, ez? Eta Realarekin batea sailkatuta egotea, eta handia da, Amorebietarentzako nik usten dut helburu handienetakoa lortu duela. Animoak eta besarkada bat Amorebietako klub guztieko kidei izan ere konfinatuta dago taldea. Jokalari batek positibo eman, gero beste dozenardi bat erori ziren, eta ondorioz gaur ezin izan dute Racingen aurkako partida jokatu Urritzen, hasiera batean Espainiako Federazioak datorren asteazkenean esan du jokatu behar dela partida hori, baina bezperar arte taldeak ezin du entrenatzen hasi. Orduan ikusi behar, zer gertatzen den, baina esan bezala zorionak Amorebietari eta animoak lehenbailen eta ondo osa dadin lantalde eta klub osoa. Bigarren zati hastea Irunen. Real Union ekipineko du baloia jokoan. Jorge Alanek ukitu, Beobide eta Gexan. Baloia atzera, Iban Perez, atzerago, Txusta. Kusur bildarrak egalera, luze egi. Eta baloia zuri-gorriek berreskuratuko dute. Pres ari gabe.
Baloia galetik aterako dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Juan Artola lurrera eta falta. Xabi Alonsoren aipatu dugu, baina berriro ere azpimarratuko dugu Juan Artolak 2025 urtera arte luzatu duela kontratua Athletikekin. Jokalari oso garrantzitsua eta etorkizun handikoa. Urrunetik falta ateratzeko prest Nico Serrano. Canto y miro mano, sí. Perfecto. Preparados, listos, ya. Hortxe baloia area barura eta txusta. Ondo txusta. Ondo ateraz. Baina usa hartin guzti atzelari gainera horrek konfiantza asko ematen diola eta holakoa da. Ikusi behar da, lehenengo 5-10 minutu hauek nola ateratzen diran bitaldeak bigarren zati honetan, ez? Ez zait iruditzen Real asko aldatuko denik, nik uste dut Real nahiko partido ona egin duela lehenengo zatian. Eta ber Atletik aldatzen den o aldatu den pixka bat, ez? Baina ez zait iruditzen gauza handirik. Atletikek igual ritmo gehiago sartuko dio igual, pixka bat, baina ez dela ez du ematen aldatuko denik, ez? Beobidek baloia Fran Rivera eman dio erdigunean, Iker Rivero, okoa eskuinera bidali du Kantabriarra. Mario Kapelete, pasea barrutik, Gexan, kanpora berriro ere baloia erdiratzeko aukera Kapeletek eskuinez, aldaratzea Gexan Elosegiri heldu zaio, Beobide, Luengo kukitu du buruz. Aldaratzea Mario Kapeletek jaso, bidea itxin nahi dio Nico Serranok, baloiari utziko dio talde txuri beltzak, Gexanen bitartez, Iban Perez, eta atzera atezainaren gana. Sakon jokatzeko, atzera berriro, bi urrats, aurrera egiteko Irundarrak. Luze jokatu du, pase ustela oraingo honetan. Iban Perezek baloi jabetza zuri gorrientzat izango da. Askotan egiten duen jokaldi bat egiten dute, ez bi galetatik nik uste eskuitikan gehiago egiten duena Gexanek pixka bat barrura egiten du, barrura eta gora egiten du. Kapelete pixka bat gehiago zabaltzen da eta horre bi baten aurka gelditzeko aukera izaten dute, ez? Eta berriro hori egiten ari dira, ez? Iker Serrano o Nico Serrano pixkat oso goian gelditzen delako. Gorka Kijerak baloia atezainari eman dio, txustaren hanketan da, eta motzean Ekiri utzi dio. Eki Senarrek aurrera. Atzean bidea itxi du, Álvaro Núñezek. Zera erdian, Beñat Pradosek baloia ukitu. Eta askon atzean harrapatu du, abantaila osoa Gorka Kijerak du. Txusta. Egalera baloia Kijera. Hernaniarrak pase horren bitartez luzatu du jokaldia, motzean Jon Magrazo Iker Rivero hori utzi dio. Eki. Rivero iparrorratza. Eskuinean. Iban Perezek pasea barrutik eta kolpea behan hartu du Gexanek. Baita Bilbao Athleticeko jokalariak ere orkatilean. Min hartuta geratu da Kortazar. Eta txuri beltzen aurkako falta dirazi du. Baloia zuri gorrientzat izango da. Lehen zatian ikusi ditugu, hainbat jokaldi, oso zutxo izaten ari da lehia, eta bai, lehenengo zatitik, Dakarren mina ez du gainditu, orkatilean, Beñat Pradosek, lurrean, eseri behar izan du, Nafarrak, eta ez du ematen jokatzeko moduan, denik, berdegunea utziko du hortxe da. Victor San Bartolomé. Ipiniko du Joseba Etxeberriak Nafarraren lekuan. Kolpe hartu duenetik mugatuta egon da, baldintzatuta, errenka ere, aipatu duzu lehen zatiaren ondarrean. Aukera guztiak agortu ditu, jokatzen jarraitzeko, baina azkenean gorputzak jartzen du neurria, eta ezin du jarraitu, hortxe Gexanen falta. Eta San Bartolomé, erdigunean kokatuko da, Diagaren ondoan. Atera dute falta Joseba Etxeberriaren mutile, Victorrek lehen baloia ukitu, Diaga, egalean Núñez, eta kornerra. Atletiken aldeko kornerra,
badoa Niko Serrano. Lehengo izango da, ez? Partidoko lehengo. Faltak eta hori egon dira, baina kornerra nik uste lehengo. Lehen zatiaren azken jokaldian. Azken Atera jokaldia, du, hori da. hori da. Azken jokaldia. Azken jokaldia Bai. luzatu du epaileak eta hortxe hau bigarrena izango litzateke. Erne, Galan, Madrazo. Tijera kukitu du. Baloiari eutsi nahi, muturreraino, Hernaniarra. Baina ies egin dio. Eta hortxe Aitor Zulaika. ¡Kesan! ¡Bestaldean zaudenean bai barruti! ¡Vamos, vamos, que sean libre hoy! ¡Hor, vamos! ¡Altos equipo! ¡Hori eki! ¡Bai eki, apure! Hori partida bizitzea, Juanan. Bai, Derrigor bizi behar du, mantendu behar du taldea, ez? Intensidade puntu hori eduki behar du Derrigorrez, eta mantendu behar du. Jokalariak ezautu ditu, eta jokalariak ezautu entrenatzaile olakoa behan, eta entrenatzaile olakoak asko laguntzen du, ez? Batez ere tensio hori mantentzen. Mantendu behar dena da batez ere jokoan dagoenean utzi behar diozu jokatzen, baina jokoan ez dagoenean talde ondo kokatuta beti oten delako bat despistatuta, eta hori gaur asko jokatzen dute, eta hori Derrigorrez dana ondo lotuta behar du. Eki, ezkerrean, Kijera. Atzera, Eki Senar. Eskuinean Iban. Luze, jokatu du Gasteiztarrak. Erdialdean, ondo Niko Williamsek aurre hartu dio Riberori, Kantabriarrak falta egin dio. Eta eten da jokoa. Indarrak parez pare estadion galen. Ez da gorik oraingoz. Aukera guztiak zabari daude. Paredes. Gexanek itxi du hegal hori. Kapelete. Barrutik Behobide, Mario Kapelete, San Bartolome. Diaga, sakon, arriskutsua zen, oso pasea. Hor moztu egin dute, irundarrek, eraso eskuinaldean Nico Williams. Atzean Alvaro Núñezen laguntza du. Williams berriro ere. Núñez, askon, luzegi, azkenean arazoa Paredesek konpondu du. Baina oso ondo defensa ganean Fran Rivera. Atleti lotuta, Pixka bat, ez dakit urduritasunak diran, edo jokoak pixka bat hortara ematen duen emaitzarekin jokatzea, baina horri bi balu izan ditu segidan Williamsek oinetan. Ez du buruz burukorik jokatu, eta horre beti ikusi dugu, guk gutxienez ikusi dugun bakoitzean beti baloia hartzen duenean aurrekarearen bila joten da noietakoa da, eta gaur, ez dakit zergatikan ez da juten, ez? Eta pixka bat hori taldea behar du zergatikan, berak arriskoa sortuko baluke pixka bat reunionereke beste gauza pentsatuko luke. Egia da Nico Williamsek arazo fisikoak izan dituela azken asteetan. Bai. Ustekabean iritsi zen, Sanseren aurka jokatzera. Hasiera batean, Giharretan izan zuen, edo Belaunian bakatu, izan zuen arazoaren ondoren, Maziden bizpairu astez izango zela zelaietatik kanpo iritsi zen. Erne eta hortxe gola. Bilbao Athleticek gola egin du. Andoni Taskonek erdiraketa luzea izan da. Eta atezuluan baloia buruz ukituta. Txusta gainditu. Kolpea Joseba Etxeberriaren taldeak eman du. Banan eta orain berdinketa alde baldin bazen, euren alde. Orain alde areagotu dute Real Unionekiko. Ez dakit beste partida bat hasiko den, baina orain bai oso maldan gora, ipini zaio norgehiagoka eta helburua gizon honen taldeari Aitor Zulaikaren Real Unioni. Bai, ez dut uste asko aldatuko denik, nik uste hortik joko duela. Oin diferentzia hondik eta handiagoa duela, besterik gabe, ez? Hor Núñezen jokaldia ona, baloia ies egingo ziola ematen zuen eta sekulako erdiraketa ateratzen du, eta Taskon oso ondo bigarrengo zutoin horretan iristen da, eta ez zen erresa, jokalari asko zegoen hor inguruan, erremate egiteko inguruan, eta iruditzen zait, benetan gola, hemen ematen du ies egingo diola baloiak, erdiraketa sekulako ateratzen du. Erdiraketa ona, eta Gexan Elosegiri aurre hartuta, Taskonek egin du gola. Eta hortxe utz eta batekoa. Bigarren zatiaren hastapenean, kolpea Bilbao Athleticek eman du. Ezker galean Kijera. Baina bain oso goian ipini zaio, Baina Real Union berea egin behar du ondo,
ondo egiten ari zen, arearaino gutxienez ondo egiten ari zen, zeratik nagusi zen partiduan. Baina Atletikek bere aukera aprobetxatu du markaioan aurretik ipintzeko. Galean berriro ere Kijera, Williams gainditu du, aurrera doa Hernaniarra. Baloia kendu diote, Jarrak eraman, hor pozukitu du. Kike Riberoren laguntza izan du Kijera. Zelai erdian Fran Rivera. Lurrera, baloia Niko Serranok eraman du barrutik, San Bartolomé. Victor San Bartolomé, sakon jokatu nahi izan du indarrez, baloia kendu diote. Rivero eta Iban Perez. Erdiko atzelaria zelai erdiraino iritsi da, ez izan du bat egin Galanekin. Paredesek eraman du baloia. Pase aurrera, pase hori Gexan Elosegik moztu du. Eki, baloia galera, Madrazo. Ondo gainditu Nico Williams, laguntza behar du Madrazo, Rivero eman dio, kanpotik Kijera, Madrazo, Rivero berriro ere. Ondo Luengo, aldaratzea Ekik jaso, pasea, Fran Riverarentzat, jaurtik eta egin du. Oso urrunetik ezkerrez, baloia zuzenean kanpora atera da. Bilbao Atletikentzat izango da. Horre Real Union alegindu da baloion bat ipintzen, baina eskenean Real Unionek zerbait gehiago behar du, ez? Txispa gehiago behar du, eta hori ikusi dugula berriro. Errepikatuta nik uste Nuñezenen erdiraketa zoragarria dela, behartuta, oso behartuta egiten du gainera. Eta Egot Azkonek ondo jarraitzen du jokaldi. Agirre Zabalak atera du, luze, Madrazo jokitu, gero Paredesek, eta atzetik, bitan pentsatu bade baloia kanpora bidali du Luengo. Orain presak hasiko dira etxekoentzat. 2 gol behar ditu. Gutxienez, Aitor Zulaikaren taldeak bere helburua lortzeko. Irabazi beharra dauka derrigorrez, aurreneko 3 artean saikatzeko. Kijera, Rivero, Madrazo, Ike Rivero, Jon Madrazo, Ortullakoak erdiratu, ondo Luengo, Kortazar iritsiko da, zangoa luzatu du Gexanek eta baloia Bilbao Atletikentzat. Real Union berean jarraitzen du, Real Union ez da aldatu, nik uste dut gola hartu, gola egin nik uste berdin jarraitu behartzuela, horrek bere joko hori delako. Opasake baina erdiraketa hon bat ateratzen da, baina erdiraketa horretan Galan bakarrikan dago erdira matatzen. Nik uste jende gehiagokin iritsi beharko lukela, Zelai erdiko batzuek, nik uste dut Riberak eta horiek pixka bat aurrera jokatu beharko luketela, aldaratzeak Ribero iritsi, Jagoa oso atzean ondo laguntzen diolako bai Zenarri eta bai Iban Perezi zeite posotxo bat aurrera egin beharko luketela jokaldi bateko bestek, ez? Aulkiari ikusi behar, nola mugitzen den, baliabideak baditu, talde batek zein besteak. Momentu bakoitzan interesatzen zaien egiteko. Erne, erdiraketa, arriskutsua Nico Williamsek egin du. Kontrola Kijerak. Okertu egin da, pase ustela, Erne, Victor, Artola, zudua bazuen, jaurtik eta ondo bideratzeko. Bazuen. Eta oso desbideratua kanpora joan da baloia. ¡Atiende, eres el 10! ¡No bajes ahí! ¡Vamos! Aitor Zulaika, bere taldea uspotzen. Bai, pixka bat, Fran Riberari izate di batez ere ainatzea juteko, ez? Usteko hor beste batzuei, esatik Galanen laguntza behar du goian, eta gertuago jokatu behar du. Alde hortatik gertutasun bat behar du Galanek baita ere jokalari baten abesten, ez? Eta Fran Ribera da hor pixka jokatzen ari dena, eta ezin du ainatzean jokatu, ez? Jagoan da Ike Riberoren inguru horretan pixka bat aurrera jokatu beharko luke, eta hori izaten ari Zulaikak ez ainatzea juteko. Txusta eta Eki Senar. Kokoa zabaldu, ezkerrean Kijera, aurretik Madrazo horpoz emana izan dio baloia Riberori, Diagak berreskuratu Zurigorrientzat, Álvaro Núñez.
Victor San Bartolomé, Ondo. eta Irizpide ona. atzean Luengo, ezker hegalean Kortazar da, Niko Serrano, itzuli nahi izan dio baloia, hegaleko aurrelariari, ez du lortu, Irundarrek baloia berreskuratu. Erdigunean Kike Rivero, pase hegalera, hortxe da Mario Kapelete, barrokako mugimendu egin du, atzetik ondo kendu diote baloia, Diarra, eta oso garrantzitsua hor, bere lekutik atera eta urrun Ekisenar, arrisku hartzen Real Union, hartu beharra dauka, Madrazo. Ondo, Álvaro Núñez, atzelari bikaina da, sondikakoa, eta Taskon tijera lehia horretan, garaile atera da, Zurigorria, baloia Bilbao Athletic entzat. Baina arrisku batzuk hartu beharko ditu Real Unionek ez, aurreko jokaldi hortan ikusi du Diarra zaukan baloi horretan oso aurreratuta, Nico Williams jakorrik hasita zegoen, ondo eki, baloi hori urruntzerako, zer bestela ate aurrean bakarrik geldituko zen Nico ez, eta hori arriskuiek neurtu beharko ditu, baina hartu behar dauzka. Bate poliki taldeak aurrera poso bat egin behar dugu. Gexan, Iban Perez eta Jagoba Beobideri egindako falta. Azpitiarrak atera du. Tijera, botea luze, ezin baloia harrapatu, Hernaniarrak. Albotik aterako du Álvaro Núñezek. Holako gauza txikia mini egiten dute. Aurreko batean ere bai, ez Kijerak egin duen pase horretan, ez Madrazo eta ez Inorre, ez dira iritsi batea, bilak bat alde batea eta beste ies egin diote. Eta holako gauza txikiak gaina gola hartu duzu dela gutxi eta horrek ia erakusten dizu, larri gaude ez, eta bueno, Athletic lehengoan jarraitzen du, baina honek eta lehengoan jarraitzeko argumento gehiagoekin, ez, utzeta bat irabazten ari dela. Pasea luzegia, ezin baloi harrapatu Fran Riverak. Arrastotik aterako dute Joseba Etxeberriaren jokalariek. Etorzuleikak pentsatu beharko luke pixka bat zer aldatu, ez? Zer aldatu, zergatik momentu honetan gelditu inda jokoa baita ere. Eta berriro ere dinamika pixka bat sartu behar du, abiadura pixka bat sartu behar du, eta iruditzen zait taldeari irakutsi behar dela aukeak movimentu bat eginez zer nahi duen, ez? Une zaila da Real Unionentzat partidan. Detaile txiki horiek huts egiten hasi dira. Batetik premia beharraren ondorioz, bestetik Real Union, barkatu Bilbao Athletic ondo dagoelako orain, golaren ondoren sendo konfiantza gehiagorekin. Ordu eri, falta zaio. Partidari, hortxe. Sendo indartsu sartu da Eki, falta adierazi dio, Álvaro Núñez egindakoa partidako epaileak. Hortxe zelai erdiko marraren ondotik Paredesek luze jodu. Hegalean Niko Serrano ez da iritsiko, baloia Real Unionentzat. Beste partidan ez da golik oraingoz. Gobelan Arenas eta Portugaleteren artean. Portugaletek irabazi beharra dauka, hirugarren mailarako hirugarren maila eskisteko borroka horretan ez murgiltzeko, eta Arenasek puntua nahikoa du. Sailkapen ertain horretan lasai egoteko. Motzean atera du txusta. Kike Rivero. Ondo, Beti ondo babestuta, beti movimentu ona guainari ikusita eta bazekien zertzegoen bere bizkarrean. Maila handiko jokalaria. Kike Rivero joko irizpidea da bere horretan. Hori gorpuzten du kantabriarrak. Ezin izan du, Álvaro Núñezen esi hori gainditu Kijerak. Arrastotik aterako dute, Zurigorrie presari gabe. Asko pentsatzen, Etorzuleik asko pentsatzen. Erabakia garrantzitsua da momentu honetan. Taldea nola dagoen ikusi eta taldeari mezu bat eman behar diozu, eta mezu hori ona izan behar du, eta gaina ondo atera behar da. Núñez.
Indartzu, itzuli dio baloia Taskonek. Orain alboko sakea Real Unioni dagokio. Kijerak egingo du sakea. Galan. Atzera. Berriro ere albotik aterako du Zulaikaren taldeak. Kijera Galan. Baloia itzuli nahi zion kapitainak Hernaniarrari. Beho bide, iritsiko da Madrazo. Baloiarekin jarraituko dute txuri-beltzek. Iban, Eki. Begira da aurrera. Herrialdean Fran Rivera. Lehen ukituan, Gexani eman dio baloia. Atzean, erditik, Eki. Ez dute baloia baldu nahi, etxekoek. Ondo Kijera. Baloia itzuli nahi zion. Madrazo Kijerari, baina oso bizkor. Egal hori itxita Álvaro Núñez. Azkenean ondoriorik gabe amaituko da jokaldia eta baloia zuri horrientzat izango da. Bai, ez teguzako dominatzaile, baina Atletikek berak nahi duen lekuan dauka partidua momentu honetan, ez? Markaioan aurretik ipini da, Real Unionek ez dio mina hundirik egiten, ez dio aukerarik sortzen, eta hori da Atletikek nahi duen jokoa, ez? Ez du nahi jokoa arrisko hundirik hartu, oso gutxitan atera du baloia atzetiko hain bezala luze joko du, eta taldeak gehiago utzi defensako lanari, behar hori daukalako, eta joko alde batera utzita, ez? Eta Gobelan gola egin du Arenasek, bat eta huts, irabazten ari zaio Portugaliteri etxeko taldea. Irunen falta, eta aldaketa bikoitza egingo du Zulaikak. Zelairatzeko prest dira Sergio Llamas eta Zugrin. Erasoko bi jokalari, izaera ezberdinekoak, barrukoa bata egalekoa bestea, Gatza eta Piperra. Pasea Kike Riberok, baloia doi kanpora, ateko sakia izango da. Asmatu egin behar zerbait, ez? Eta gaina asmatuta ondo atea behar, eta gero sartzen dirarak partiduan bizi sartu behar dute, taldeari beste indar bat eman behar diote, beste mezu bat bidali behar zaio. Orain jota gutxienez min asko egin dio golak, eta gero baitaren ondoriozko 3-4 hutsek ere bai, zeratik hor ikusten da talde animikoki nola dagoen, eta nahi du, baina ezin du momentu honetan, ez? Ezin du, zerbait gehiago behar du. Joseba Agirrek ere laguntzaileak Borja Bigera deitu du, ordezko jokalariekin batera zen Errioxarra Armailetan, eta aurki beste aurrelaria, Borja Bigera ere zelaian ikusiko dugu. Hortxe Rivero, Kijera, Eki, ondo ipini eta Bilbao Athletic, sakontzeko arazoak orain egaletik saiatuko dira txuri-beltzak, kontrola txarra, ies egin dio baloiak Kapeleteri. Hortik etorriko da aldaketa bat, ikusten dute egaleko bat edo beste kenduko duela. Hortxe, aldaketa bikoitza. Eta gero zelai herrikoa Fran Rivera izango da, Kapelet eta Fran Rivera biak kentzen ditu. Biak analkarri bestaldean. Hortxe. Alboko sake ateratzea ikusten. Elkarrekin atera dira. Kanpoan daude, atera zartzea badaukate. Albotik, eta zelaira kolpe batean Zugdin eta Sergio Llamas. Hor ikusi ditugu irudietan. Bai, normala zen alde hortatik ganen Madrazon ikusten nahiko ondo dagoela. Ezker hegaletikan, ondo dago, ikusten dut bikote ona egiten nahi da Kijera eta biak, ez? Azkeneko jokaldiak ez dira asmatzen, baina gehiago gostatzea da Fran Riverari lehen ikusi esan dio, ez? Gainatzean sartzeko, pixka bat galdu eginda bideo horretan. Eta Kapeletek ere pixka jetxita, ez? Animikoki batez ere. Iban Perez, baloia kanpora joaten utzi du gasteiztarrak. Ateko sake azkar egin du Txustak. Eki aurrera bidean. Pase luzea. Ondo Álvaro Núñez. Williams. Ez du faltarik adierazi epaileak Erne. Madrazo. Eta azkenean luze xamar ez da gutxi batik iritsi Sergio Llamas. Baloi ona, Eta Erne Agirrezabala. Joseba Etxeberriak erantzungo du jarraian. Joan Urain eta Jon Cabo zelairatuta.
Taskon. Partidako golegilea baloiarekin. Jagobak kendu dio, Rivero. Erdian Iban. Irizpide ona beti baloia ateratzerako orduan, Rivero beti Metronomo bikaina da. Bai, aukerarik onena hartzen du beti gainera. Gainera horrelako jokaleekin askotan esaten da, behar bada kasu bada, ez dago kiola maila hau. Gorago ere joka ezakela lasai asko. Bai. Racingen aztegian sortutakoa, Álvaro Zerberarekin ere debuta egin zuen aspaldi, talde nagusian, gero bueltak eman ditu eta Real Unión zorioneko bera taldean edukita. Hortxe, Joseba Etxeberriaren autua, Jon Cabo, hegaleko jokalaria, Juen Urain, aurrelari peto-petoa. Taskon da bat. Bai, golegileak kendu eta Durangarra Niko Serrano beste. zelaira. Eta ezker hegaleko mutilaren leku hartuko du Jon Cabok. Azken 20 minutuak. Jokoan hemen estadion galen. Utz eta bat irabazten ari da Bilbao Athletic. Hortxe. Gola. Aldatu berri duten. Edo kendu berri duten Taskonek erdi etsitakoa. Hortazar hegaletik. Gexan. Artola gainean du. Baloia kendu diote Real Uniongo jokalariari, Juan Artola, eraso ezker altean, Juen Urain, besoa jaso du epailea, baina bai, dudamudan. Kijera, eskabatatzerak zegoela hori ematen zuen. Uste Joseba eta hauek parean harrapatu dituela. Hortxe jokoz kanpo adierazi du epailea. Paredes, albotik aterako du Real Unionek. Gorka Kijera, baloia erdira, Iban Perezek eskuinean Zubudin aurkitu du, atzean berriz Gexan. Hortazarrek eraman, pasea erdira, Artola, bidea erakutsi dio, Williamsek baina ez du pasea egiterik izan, Juan Artolak, Real Unionek erantzun nahi du ezkerretik, baloiarekin Jon Madrazo. Ortullakoak, Kijeraren laguntza kanpotik, bueltardia eman, orain Kijerari eman dio baloia, Madrazo atzean leku hartu dute, zuri-gorriek, jaurtik eta ez du nahi bezala jo baloia, aukera hona zen, lehen ukituan, Jorge Galanek bere buruarekin haserre, Real Uniongo kapitaina, aukera hona. Irulak! Aukera oso ona zaukan, nik uste ez duela bate ondo jo, eta berriro partiduan zartuko dukela, eta hemen ondikan partidua dago, 15 minutu baino gehiago falta dira, eta ez pentsatu hau egin da honikan, Real Union golen bat egitu bali modu, salkulako mina egingo dio Atletiki, eta gero minutu jokatu egin behar dira, ez? Baina momentu ez da ikusten, azkeneko jokaldi honetan erdiraketa bat, nik usten dut ez du lan nahi hori egitea. Madrazo baina alatera zaio eta aukera ona sortu du gainera, zeratik Galani oso baloi hona etorri zaiolako. Juen Urain, pase ona, Williams, eta errematatzaileak Cabok zuen aukerarik onena, bigarren lerrotik iritsita, ez da oso gutxigatik iritsi. Jokaldi ona, Nico Williamsi baloia aurrean ipintze zaionean, min asko egiten du, baina Kijera nik usten dut logikoa den bezala, nekatuta ere bai, eta orain, aldaketa iruko dizat. Zulaika, Galan eta Madrazo kanpora, Beobide ere bai, haien ordez, Gile Donoso, Kun eta Bigera aurrelariak. Dana, ipini du, zelaia. Bai, bolbora guztia. Aurkian zuen guztia. Orain bai, zirt edo zart. Halakoa zen partida, markagailua ikusi ezkero, are gehiago, Real Unionentzat. Ordu laurden eta luzapena neurketa maitzeko estadion galen. Kunek aurreneko zukitu du baloia. Williamsek eraman. Donoso. Luze, min hartuta izan da Gile Donoso.
Eta apurka itzultzen ari da. Pase barrura Zurdin. Sakon jokatu nahi zuen senegaldarrak. Aldaratzea Kijerak jaso du. Zurdin barrutik. Atzean Kike Rivero. Sergio Llamas, Zurdin. Guille Donoso. Iban Pérez. Egalean Gexan. Baloia arean sartu nahi izan du. Hernaniarrak. Azkar atera du albotik. Zurdin tio. Estutzen, Lurrera. Orioko Senegaldarra. Estutzen Real Union jokoarekin, estutzen. Beste ritmoa sartu dio, egia da, mesua hor ondo egon dela, aldaketak beste txispa bat eman diote taldeari, eta hemendikan aurrea aukerak sortu behar. Aukera sortu bakarrik ez, aukera sortu eta gero asmatu egin behar, ez? Eta Atleti pixka bat atzerago etorri da, beldur puntua sartu zaio, eta Real Unionek aukera daukan estutzeko baita ere, ez? Alboko falta Rivero gatera. Azken unean. Paredesek ukitu du baloia eta kornerra alde izango du talde txuri-beltza. Badoa. Presaren presaz. Rivero. Atzealdea oso aurreratua. Areatik kanpo. Zuri-gorriek. Hortxe, kornerra betik. Une korpo zukitu. Eta ondo. Zutoina babestuta Agirrezabala. Huts eta bat hemen, Bilbateti nagusi, gobelan bat eta huts. Arena irabazten ari zaio Portugaleteri. Hortxe Juen Urain. Azken partidetan ezin izan du parte hartu. Min hartuta izan eta gero. Berdegunera itzuli da. Baloia atzetik aurrera Paredesek. Abantaila osoa txusta atezainak. Atzetik bideratuko du erasoa Iban Perezek. Egalean Gexan. Kostata, bi aurkari zinguratuta, garaile atera da Jon Cabo, zelai erdia gainitu. Egaleko jokalariak, ondo atzean, defensan ere bikain, Rivero, eraso eskuin aldean Zurdin, errekortea, pasea barrura, sendo, seguru atzean, Zuri-gorriak, Eki, ezker aldean, Kijerak baloia Guille Donosori eman dio. Bigera, lehen ukituan Kunek Sergio Llamasi, Kun, eta ondo bideratutako pasea, Bigeraren gana zijoan, bikain moztu dute Zuri-gorriek, estu orain Joseba Etxeberriaren talde atzean, estutzen ari zaio, nola gainera Real Union, Diaga, Rivero, urrunetik egin du saioa, eta baloia Agirrezabalarek eskuetara. Baina ere jokaldi hona lotu dute, gainera jokaldi atzetik antzetorren lotuta, ondo jokatu dute, gauzak ondo egin dituzte, berdirak eta on bate bai, atzelariak ondo Atletiken, atzelariak ondo. Baloia pasatzen utzi du, Ekik eta txustaren eskuetan da. Atletiz dago ja jokatzeko baloia, oin defensako lanerako dago dena, garrantzitu da beraientzako, ja, 79 minutu irabazten ari dira, denbora gutxi falta zaie, eta horrekin jokatzen dute ez. Williamsek ukitu eta arrastotik aterako du Kijera. Kun. Pasea sakon, luze xamar. Kior, Zurdin, azaldu da hor. Falta pitatu. Bai, atzetik, aurretik gertatutako falta. Eta baloiarekin jarraituko dute etxekoek. Atera du Rivero. Donoso. Jaurtik eta baloia Agirrezabalak harrapatu. Gile Donoso baloia daukanea zer egingo duen, ez? Horre nik uste dut Zurdin oso ondo kokatu zaula area barruan, jokatzeko aukera zeukan berarekin, ez? Baina prestatu du Jaurtik eta garbi erakutsi du Jaurtik eta hon badaukala.
Atezain batetik bestera. Jon Irazustabarrena. Iban. Hau jardira Sergio Llamas. Indarzu Paredes, Artola, Erne, arriskua. Eta jokoz kanpo. Bai, aurreratuta. Juen Urain. Ezer ezean geratu da jokaldia. Azkar atera dute txuri beltzek. Rivero. Llamas. Gasteiztarra lurrera. Luengok falta egin dio. 10 minutu eta luzapena, Stadion Galen. Erlojua azkar doa. Núñez. Pasea Williamsen ganazikoan, baina luze xamar. Kontraesan arrisko handia izango du azken minutuetan Joseba Etxeberriaren taldea. Bai. Arrisko handia hartzen ari baita eta gehiago ere hartuko du, hemendik aurrera Zulaikarenak. Derri horrez Bai, hala da. hartu beharko ditu Real Unionek eta hartu ditu gainera. Kun. Erdiraketa eta Zubrin. Indarzu sartu da, buruka da. Markatzailea gain-gainean zuela. Atezuloan. Hortxe Kortazar. Arazoak ditu bikietan. Ondarrutarrak laguntzen ari zaio Zubrin. Kirol legez. Baina izan du beste aukera. Bai, aukera ona zeukan, ez? Erremateari falta izan zaio. Erdiraketa ona, bidean oso ondo etorri da Zurdin, eta ematen zuen gainera golaikituko aukera izango zuela, eta errematea kanporatzea zaio. Atzelariak oztopare ipini dio baita ere, hor ikusten da, ez? Eta gero honek uste dut errematea bate ona ez duela egiten. Hor buruarekin, igual oinarekin, berarekin igual, ez zen txarra izango, ez? Baina nahikoa egiten nahi da Real Union. Nik uste dut zerbait gehiago merezi duela, baina merezimentuak ez dira balio, ez? Gola balio dute hemen partidak eta irabazteko eta egin behar diranak, eta Atletik alde urtatik gola egin du. Golon bat egin du eta irabazten ari eta horrekin jokatzen ari da baita ere, ez? Agirrezabalak aurrera. Rivero. Falta, Urainek egindakoa. Txartela. Bai. Juan Artolak ikusi du. Asko da jokoan, tensio handia nabaritzen da, Ekik pase aurrera. Donoso. Erdiraketa, Zurdinek. Baloia ukituarea txikira. Sergio Llamas atzetik iritsi da. Penalti ere askatzen hemen Armailetan ordezko jokalariak. Llamasek ere bai. Baina ez da ezer hor. Ez da ezer. Ez da ezer. Baina iristen ari da, baina erdiraketetan da min egiten du gainera. Rivero, Orpoz, Bikaina, Bigera, eraso ezkeraldean kontrola Donosok egin du, arean sartuko da. Aurtiketa, Paredesek ukitu, eta falta atezainari egin diote. Baloia, Bilbao Atletik entzat izango da. Hor, beste, bi aldaketa egingo ditu Joseba Etxeberria. Lairatzeko prest. Antxon jaso. Kortazarren ordez. Justu antzean iritsi da partida mailara Ondarrutarra. Niko Williams bestea. Eta Williams bai. Bere lana beteta. Guruzetak hartuko du bere lekua. Oso gutxitan ikusi du, aldaketa guztiak eginda. Bai. Jokoz kanpo. Kijera. Eki. Futbol berri honetan, 22 jokalari hasi, eta 10 berriak daude barruan. Bai. 10 berriak, Pandemiak utzitako futbolian batez ere berritasunetako bat.
Ekisenar. Ondo, Baloia argi garbi atera du hortik, ataka batean baitzen, Kike Rivero, klase handiz. Pasea kanpora. Sakea. Jasok egingo du. Artola. Eta baloia txuri beltzentzat. azkeneko minutuetan Atletikek zelai erdia pasatu ere ez, baloia jokatuta, horratzean sartuta, nik uste Real Unionek behartu duela horratzean sartzen. Falta orain Jamasi egin diote. Ekin eta ekin ari da Real Union. Rivero, egalean Kun, berriro atera beharko dute, etxekoek. Kirioak dantzan dira, Stadion Galen. Denbora aurrera, baloia kanpora, zurigorriek, alboko sakea, Geixanek egingo du, baloia Ekirentzat. Egalean Kunek eskatu dio, baina aurretik tijerak jaso, honek bai. Kuni eman. Horpoz Gileri, Donosok, erdiraketa garatzea Victor San Bartolomek. Hor, arazoak izan ditu kontrola egiteko Iban Perezek, Juen Urain, Bizpidonez, taldekiden zain egonda, baina ondo gainganean zuen Iban Perez, Gasteiztarrak ere mandu baloia, zurdinen hanketan utzi. Honek pasea barrutik egina izan du. Kijera. Gille Donoso. Bai, ez du erabaki hona hartu. Eta baloia zuzenean Agirrezabalaren eskuetara. Nahaztuta dena, partidu osoa nahaztuta dago, nik uste Atletik bera ere bai, nahaztuta dagoela, jokalari asko pilatzen ditu area inguruetan, jakinda Real Union eskinetara bi egaletara ondo iristen dela, eta hortikan erdirak eta asko ateratzen dut, orduan pilatzen du, ez? Julenen atezen aurrean, ez? Jokalari asko. Artola eta Eki, Nafarra baloiarekin, Txusta eta Iban. Hortxe da Gasteiztarra. Rivero, Rivera, aurrera zijoan, falta. Ez daki, epaiak ez daki zer egin, ez daki zein izan da lehenengo. Eta arazo handia dauka. Txarteleko jokaldia da, falta pitatze bali mazu txarteleko jokaldia da. Eta nik uste den ahaztuta dagoela ez dakila ziur zein dan. Aber asmatzen duen. Abia da bizian zikoan aurrera Borja Bigera, falta egin diote Errioxarrari. Hortxe. Ez daki. Txartelik ere ez. Areatik urrun xamar. Luego izan da, hor falta egin duena, oier luengo izan da, eta... Atzera mugimendu egin du Kijerak, baloia astintzeko asmoz. Bai, Donoso ere bai. Beste aukera Donoso da bai. Nik uste Donosok nola jotzen duen baloia ikusita iruditzen zaite igual bera izango dela. Donosok jaurti, baloia zuzenean kanpora. Hortxe, Bilbao Atletikeko jokalari balurrean. Zutitu da Paredes, norbaite begira. Azken minutuan sartuko da Leia, laster batean. Luzapena, bai, 4 minutu inguru. Oraintxe prestatzen ari dira, oraintxe ikusiko dugu. Hortxe, 4 minutu. Hori falta zaion neurketari. Agirrezabalak aurrera. Rivero. Urain borrokan. Llamas. Baloia Kunek jasoko du, behartuta. Paredesek eraman. Urain, Artola. Beste aldean.
Pasea jasotzeko prest. Jon Cabo zen eta Txartela. bai, falta nabarmena egin du. Barkatu Guruzetak, hogeita zen zenbakiak, bai, Jon Guruzeta. Bai, ni okertu naiz, Cabo etzen, Guruzeta baizik, barkamenak. Eta hortxe txartel horia ikusi du Donostiarra. Rivero darama baloia. Tijera. Álvaro Núñezek, areatik atera, Artola. Atzean Iban Perezek. Rivero. Baloia galdu du, Kantabriarrak. Pase ez duena izan orain, Donoso. Sakon. Ondo. Álvaro Núñez defensa lanean. Bikainari da, sondikakoa San Bartolome. Ez du faltarik ikusi horepaileak. Gexan. Bigera. Zelai erdian gaititu Real Unionek. Hortik aurrera Kosta eta defensa lanari emanda dago Joseba Etxeberriaren taldea. Ez du zirrikitur ikusten. Kanpotik, barrutik, dena saiatzen ari da Aitor Zulaikaren taldea. Donoso. Ondo kendu diote baloia Gile Donosori. Urain, zelai erdia gainditu Durangarrak. Falta baten bila. Eta lortu du horrekin batera, denbora ere urratuko du. Bai. Joen Urainek eta gainera txarteloria. Falta egin duen jokalariak ikusi du, Gorka Tijera. Bai. Horre zinean azkenean gertuta jarraitu iten zuen. Urainek baloia eraman aldeketa urrutiena juteko eta hor falta. Eta mendigan aurrea gauza gutxi jokatuko da ez. Albokosak izango da, Bilbao Atletiken alde. Hor barkatu. Albokosak enik. Alboko falta. Álvaro Núñez. Arean baloia. Txusta. Rivero. Zurdin. Balora judo. Zurdin Tioge. Kike Rivero. Horren bitartez, jokoaren norabidean aldatu nahi zuen Kantabriarrak. Erne, lurrean kolpe hartuta geratu baita. Núñez. Buruaren atzealdean. Eta Zurrikaren etxipena. Hemen asko dago jokoan ez. Baten posa eta bestean tristura ez. Iruditzen Real Unionek nahikoa egin duela partidua ez galtzeko gutxienez, nahikoa egin duela partidua ez galtzeko, nik uste nagusi izan dela partidua. Baina golik ez, eta gola da garrantzitsuena, eta behartzuen Real Unionek gole bat egitea, ez, eta partidua irabazi egin behartzuen. Eta Atletik nik uste maitzarekin jokatu dela pixka bat, ez, zeratik beste Atleti bat ikusi dugulako, ez, bestetan ikusita beti abiadura askorekin, min asko egiten zuena, sakontasun askorekin bere jokoa, baina gaur maitzari heldu, puntu bat behartzen gutxienez, eta puntu horri eutzi eta lehenengo zatia hortik junta, eta bigarren gaina markagailuan aurretik ipiridanean, horrek lasaitasun asko eman dio, baina jokoa ez du mejoratu, baina defensako lanari eutzi dio, eta horrek eman dio garaipenerako bidea, eta batez ere lehenengo 3 postu horietan sartzea ez. Zelai erdia gainitu du baloiarekin, Tijerak. Egalean Kun. Ondoko marratik gertu, erdiraketa itxia oso. Eta Agirrezabalak baloia geratuta, neurketa amaitu da. Bilbao Atletiken aukiko posta, hortxe Aitor Zulaika eta Joseba Etxeberriaren desarka da kirollegez, hori azpimarratu berra dago, lehenik eta behin, zorionak Bilbao Atletiki, honan uste baino gehiago sufritu du, aurreneko 3 artean sartzea, baina merezita lortu du saria. Bai, iruditzen zaite egin duen denboraldia bat. Denboraldia hartze balin badu, nik uste denboraldi horretan ikusi dugu Atletik talde honetakoa dela baita ere ez. Gaur hemen erakutsi duena ez da hain ona izan, ez? Ez du hain joko handirik azaldu. Real Union hobe izan dela joko aldetikan, gertatzen dena da, bate gola egin duela eta bestiak ez, eta jokoa nik uste Real Unionek ipini duela, baina Real Unionek ere egin duen jokoarekin txapelketa osoan baita ere merezi izan du hor goian egotea. Iruditzen zaite
berak ondo egon dela, berez joko horrekin, modelo horrekin aurrera egin duela, eta jakin izan duela momentu askotan Lezamana berdin duen zuen, Realari biak irabazi dizki, hori ikusten dut dato ona dauzkala, ez? Gertatzena momentu puntualtan utz egin duela, ez? Hori azpimarratu nahi nuen, aldi berean zorionak Real Unioni egin duen lehen itzuliagatik, nondik zetorren ikusita, Bai. Aitor Zulaika eta bere lantaldearen lana bikaina izan da, eta joanan behar bada inflexio puntua txarrerako eurentzat, Racingen aurkako partida izan zen hemen, duela 2 aste bertan izan ginen bertak botatu genuen, eta hor okertzen hasi zen, Bai. demoraldi amaiera. Nik uste dut azkeneko hilabete izan dela txarra, azkeneko 4 partidotan ez du golik egin, hori, olako talde batentzako min asko egiten dion da gauza bada, gainea 4 partidetatik 3 galdu egin ditu, eta horrek min asko egiten ditu, baina horrek esan dizuen hor goian katiatuta zegoela, goian egon dela demoraldi osoan, ez? Eta hor goian egoteko zerbait ondo egin duen seinale da. Jarraipen bat eman behar zaio, egia da beraientzako golpe handi bat izango dela, baina bueno, hondikan ere aukera badauka, datorren urtean bigarren ben pro horretan jokatzeko, zergatik bere multzo horretan lehen ateratzea bali badu gorgoian egongo da, eta hori helburu bat izan behar du. Eta nik uste dut Real Unionek joko ona egin duela, gaur ere ez duela merezi izan galtzea, baina Atletikek erakutsi duela ofizio puntu hori, erakutsi du, gazteak izan arren, ofizio puntu hori erakutsi du baita. Oso talde sendoa da, Joseba Etxeberriarena, zaildu egin zaio komplikatu, azken jardunaldietan bere helburua lortzea, Real Unioni bezalaxe, baina azkenean saria zuri horrientzat izan da, eta orain irudi polita hau, zelai erdian batu ditu Aitor Zulaikak bere jokalariak erakustea nahiko genuke mesedez, hortxe, Gorazarre talde honi nondik datorren ikusita azken demoraldiak oso zailak izan dira, duela 2 demoraldi Jumillaren aurka, kanporaketa bat jokatu behar izan zuten 2. mailara ez jaisteko, eta hortxe bere jokalariak batu ditu, poza batetik ikusi dugu Bilbao Athletic eta jokalari lantaldearena, Joseba Etxeberria buru dela, eta irudi honekin ere geratu nahi dugu, golpe gogorra jaso du, baina zorionak beste behin, lorpena eskuratu duten Sanse, Amorebieta eta Bilbao Athletiki, eta errespetu osoa, eta txaloa honan beste behin Real Unionentzat. Bai, erakutsi duelako lehiakor izatela, gauzak asko aldatu dela, lehen zegoen Real Union eta hori dago Real Union bidea hau dela, eta hortik jarraitu behar duela. Eta hondikan demoraldia dagoela, ez dela gaur bukatzen dena, hondikan saria izan dezakela klubak ez. Eta kanpotik entzuten ari zarete, jendea Real Union animatzen, izan ere zaleak zelaitik kanpo elkartu dira, partida hasi aurretik eta partidan zehar ere, bonboekin eta txuri-beltzak animatzen, hoxe izan da guztia. Lehen itzulia amaitu da, Sansek, Amorebietak eta Bilbao Athleticek 2. mailara bidean lehiatzen jarraituko dute, eta azkenean Arenasek ere lortu bere helburua, gobelan irabazita, Portugaletek borrokatu beharko du, 3. mailara ez jaisteko, beste partidak arratsaldean jokatuko dira, tartean liderrak Sansek Alabes behartuko du Zubietan, esan dizuegu, Amorebieta eta Racingen aurkakoa bertan bera geratu dela COVID kasuengatik, hoxe izan da guztia, joanan eskerrik asko beste behin, eta ondo izan esker mila lantalde osoaren izenean Irundik.